Izenik ez badaki ere, Ibanek erabaki du dagoeneko nor den bere gustua limurtzea lortu duen sukaldaria. Afari baten bueltan elkar ezagutzeko aukera izango dute orain, baina hori bakarrik ez. Ibanek sukaldari garaileari aitortu beharko dio nor den gustatu zaiona. Bat egingo aldute. Beti hor zai, perio nahi, deztuta unai, negar malko bat ustutzeko ere ez naiz gai. Beti hor zai, perio nahi, deztuta unai, geldirik nire zuloa. Epa! Ara, beitu. Gabon. ¡Qué guapa! Bichu, leopardo, beti. Zerako diku politxa, Bai, esan oso da. Bai, ikusi zaitu danean, sorpresa izan da. Sorpresa, esen non espero nik ondo kozinatzia. Esenak ez A ver, esperantzarik sukaldean nena. denak, baina igual... Baina, postu zara edo ez? Postu naiz. Ibanen dastamena limurtuta 22 puntu eskuratu ditu sukaldean Alaznek. Baina hurbil geratu zaioeki 21 punturekin. Eta baita Marina ere, 19rekin. Kaixo. Bai, eskerrik asko. Ostra, Alazni falta zaiona, ardoa. Bai, faltaiako kalimotxo baina. Bai, botako dio Coca-Cola. Ja, gontzan superpozik, hor barru nango bazan nire argazkixa, ikusi miako da. Ez que zango nuke bera dagola, Bai. Mira, puztue zuzara. Bai. Seguro nire izena gozola hor barruan, Florentza etoriko bazina, ze seguro bueltatzen eko zenula. Bueno, hor ja jarraitzen dut, ez? Igual. Igual bai, torrean zan ebizita nahi dozunian, eta gelitxu nahi badazu, inbitauta zauz, kriston juerga dau. Gabon! Gabon! Barkatu, une berezi hau mozeagatik, baina gauza bat esan nahi dizuet. Ibanek, orain arte isilean gorde duen sekretua hemen dagoela. Jo, eskure dut Alaznenen argazkia egotea, benetan. Bestela, pixka raro. Ja, ez dakit. Venga, torra argazkie. Kontado este apurtxo bat, Bai! Eta jakingo duzu orduan sekretu hori zein den, hau da, lehen begikolpean zein gustatu zaion? Jakingo dut, lakostazu zabaltzen. Hori zuek ikusi beharko duzue, baina horren aurretik, honekin. Eskerrik asko. Gabon. Ai, ama. A bere. Altzo baldot ja edo sokaltzako zu? Moatxakoen. Sokaltzako zu. Neri begirango da argazkixa. Bentsat puntu, eukitzen. A ber, ba? Bai? Luzea egiten ari zaila. Oi, Marina! Esan dotxut. Bai? Benetan? Lehenengo kandidata. Batxama. Bai? Ze ondo, bai, gaur gelitxu da. Esan dotxut. ¿Zer la postrera? Espera, Bai. Juan? Qué fuerte. Ze ikusten zenun berakin komunia, ze guta berat dataz geixen guztau jatzuna. Ba, bueno, nik uste kiroltzalea dela, adina tankera oso parekoa garela, eta, bueno, bote prontoa ziren, ba hori. Bote prontoan. Necesitan beldurik. Ba, Marina pilo bat saiatu da. Bai. Bera izan da, sorri datzea, bena. Bai. Bera izan da, bera izan da bihotza ipini dutzuna, bai. Bai. Ba, parrandan doaz honek, ikusiko duzu. Zerazak itxigiltzen jako ja jorgarako, hasiko. Bai, hor bukatu eta guazen. Aita bat, arda botila maitxu eta... Noski. Aita batzuk antzera, nik ikusten dut. Bai, baita nik ere. Apai, merezita. Bai. Baingo topa botila maitxu eta farisa maitxu eta gero parranda bat botatzean alde? Bai, eta topa dakibun ere, ingo ditugu dantzen guztien aldetik. Topa. Goratu. Ez da jarritxeko ritmo, Ibanek, ez dut uste, oso gatzan ritmoa segitzeak. Gero igual, sorpresa iruaten dut, Afarian aukera izan eta Alazne gehiago ezagutzeko eta gustatu zait ikusi dudana. Beraz, pozin dago eta gustatuko litzateke Afaria, ez ja bakarrik Afaria, aukera gehiago izatea, berarekin gehiago ezagutzeko. Nik uste dut gaba politxe izango da eta asko divertiduko gara.